Mertxe Aizpuru agurtu behar dugu EH Bilduren bozeramalea diputatuen kongresuan arratsaldeon. Arratsaldeon. 2015-tik indarrean den hiri segurtasun legea, mozal legea deiturikoa indargabetzeko akordio iragarri duzue gaur Espainiako gobernuarekin eta ura osatzen duten alderdiekin, PSOE-rekin eta Sumarrekin. Aurreko legealdian utxian geratu zen alegina oraingoan bai segurutzat jotzen duzu lortuko dela mozal legearen derogazioa? Ba, nik uste dut baietz, horrela gertatuko dela. Lehen posible izan etzena, orain posible da. Eta uste dut alde horretatik berri ona dela. Eta mozalegearekin amaitzeko zintzilik zeuden lau artikuloen inguruko akordioa lortuta dagoenez, nik uste dut bide bat irekitzen dela, ba, alik eta lasterren gauzatu dedin, eta mozalegea historiara pasatzeko bide izan dezan. Akordioaren xehetasunetara etorrita azteko, PSOE-rekin da Sumarrekin adostutako puntu nabarmenen artean daude, batetik gomazko piloten erabilera behin betiko debekatzea, eta haien ordez kalte gutxiago eragiten duten bitartekoen erabilera, beraz ulertzen da foamen erabilera ez dela debekatzen, ezta? Bai, horrela ulertu beharra dago. Gomazko piloten erabilerarekin amaitzea zen guk planteatzen genuena eta hori da lortu duguna. Eta balio eta garrantzia handia ematen diogun neurri honi, ez? Euskal Gizarteak ere monetan azken urteotan egindako aldarrikapen nagusienetako bat da, eta horrela betetzen da, eta gure ustez oso berri ona da. Baina praktikan, ez da, Ertzaintzak 2013-tik galerazita dauka gomazko piloten erabilera, Inigo Cabacasen heriotza izan zen mugarrietako bat. Hortaz, berritasunaren aldetik ze berritasun luke akordionek praktikan, Euskal Herritarrentzat? Polizia espainolak edo Guardia Zibilak ezin duela erabili. Hemendik aurrera horrelako armarik, ez? Hori da. Bai, Ertzaintzak egia da, Inigo Cabacasena gertatu ondoren aldatu egin zuela jarrera eta ia gomazko pilotak ez direla erabiltzen eta hau Polizia espainolari noski eta Guardia Zibilari dagokio. Akordioak dakarren beste puntu bat desobedientzia delituen zigorrak apaltzea izango litzateke, xetu dezakezu? Bai, desobedientzia, eta bueno, nik pixka bate batera naiz eta bi puntu desberdinak izan, baina errespetu faltak eta desobedientziagatik ezartzen diren zigorrekin nolabait diskrezionalitatearekin edo subjetibotasunarekin bukatzen da, ez? Bi delitu hoiek edo bi hoiek dira azken urteotan eta Euskal Herrian era handi batean gainera zigorra jartzeko gehien erabili izan diren artikuluak eta pertsona askori eragina izan dutenak, ez? Hemendik aurrera zigorrak justifikatu egin beharko dira. Autoritateari esate baterako, ezta? Autoritatearen respeto falta hori edo desobedientzia delitua bera. Bai, noski beti autoritateari agente polizialei zuzenduta dago hau, ez? Eta horrekin, subjektibotasun horrekin, bukatzen da. Eta errespetu faltarekin lotzen diren zigorrak ere, ez estatu egiten dira, zigortutako pertsonak ere atzera egiten badu eta gainera badago beste elementu bat garrantzizkoa dena desobedentziari lotzen diren arau hauste larri hoiek larri izatetik pasatzen direla arin izatera, beraz horrek dakarren guztiarekin, ez? Esate baterako, ez da? Ertzain baten aurkako irain bat jaurtitzen duen personak gero damua azaltzen badu eta atzera egiten badu, dagoeneko ez litzateke zigortuko? Bai, horrela da. Beti ere, arau hauste hori ez palin badalarria esan nahi dut, karo, hor graduak ere badaude, ez, baina prinsipioz hainbat eta hainbat izun jaso diren motibo hori desustatuta geratuko litzateke eta gaur egun gertatzen dana da poliziaren aurrean edo baita ere Guardia Zibilaren aurrean edo oso ohikoa dela batzutan begirada batengatik, begirada txar batengatik edo pin bat eramateagatik edo kamiseta bat eramateagatik ere horrelako isunak jarri alizatea, ez? Eta hori gertatu da eta gertatzen ari da, ez? Beraz,
uste dugu azken finean demokraziaren bide horretan edo demokratizatzeko eta hainbeste gauza falta direnak oraindik gorputz polizialetan demokratizatze horretan, ba pauso garrantzitsuzkoak direla. Atzerritartasun legea 6 hilabeteko epean aldatzeko konpromisoa jasotzen du akordio hori. Akordioak konpromiso hori nahikoa berme bada mugetan berehalako kanporatzerik ez dela izango ziurtatzeko, izan ere puntu hori izan zen, ezta? Hain justu errezek eta zuek aurreko legaldiko testua atzera botatzeko arrazoietako bat. Bai, hau izan zen bat, 4 hauek ziren eta 4 hoiek dira momentu honetan desblokeatu direnak akordio honetan, ez? Baina nahiko berme bada, esatea 6 hilabeteko epea hartuko da atzerritartasun legea eraldatzeko eta horrek gero jarriko dio muga beroan itzulketak egiteko aukerari. Printzipioz, hemen planteatzen dena da, nola baiteko bermea jartzea ere, hori ere lortu dugu sartzea, hau da, Melilla edo Zeutako tokioietan berehala sartu bezain azkar bueltatzen dituztenean horrekin bukatzea eta neurri internazional, nazioarteko eskubideen kartak eta esaten dutena betetzea eta gutxienez prozedura minimo bat irekitzea jakiteko pertsona horrek ia eskubidea duen asiloa eskatzeko ala ez. Beraz, bai. Lege proposomen honek aurrera egingo badu, Sánchezen investidura babestu zuten talde guztien babesa beharku du, Nerea Sarriegik galdetu du batean eta bestean. Bai, Eskerrak aurreratu du EH Bilduren testuak euren babesa duela eta EAJ ere sinatzeko prest agertu da, baina hainbat zehaztasun eginda. Sabin Etxean egin duen agerraldian Aitor Estebanek esan du lege aldaketa eurek bultzatu zutela eta proposamen berria euren testutik ateratzen dela, baina orokorregia iruditzen zaie hainbat aspektutan, batez ere desobedientzia zigorrak arintzeari dagokionez. Eta oreka bat mantendu egin behar da autoridade aginte printzipiorekin. Orduen, oneri nik uste dut buelta bat emon beharriakola. Guri testuak heldu jakuz gaur goizean begitu behar izan dugu, baina guaz ez dira eztabaidatu. Aurreratu du zuzenketak aurkeztuko dituztela unea iristen denean, eta Junsek oraintxe jakinarazi du mozalegearen aldaketaren alde daudenez testua aztertu eta euren zuzenketak aurkeztuko dituztela. Eta kritikoena momentuz Podemos izan da, Pablo Fernández bozeramaileak dio, aldaketa hauek legea indargabetzetik urrun daudela. Un titular muy grande y mejoras muy, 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 muy pequeñitas. Alderdi Popularrarentzat marra gorri guztiak gainditzen ditu Espainiako gobernuak herritarren segurtasuna EH Bilduren esku utzita, Borja Semperren hitzak dira. Será Bildu un partido que desprecia a la policía y a la Guardia Civil y que cree que ETA hizo bien el que decida sobre la seguridad de todos los españoles. Aurrekontuak onartzearen truke sesioak egiten aritzea leporatzen diote Pedro Sánchezen gobernuari. Zer iruditzen zaizu entzundakoak entzunda, aurrera ateratzeko badaukazuen nahikoa aukera? Bueno, gauza asko eta perfil diferentekoak entzun ditut, ez? Nik uste dut baietz, badagola nahiko lurra, hau aurrera atera alizateko, batez ere, kontutan eukitzen badugu, lehen babesa eman zioten, informe, ponentziatik ateratako informeari babesa eman ziotenak, orain ere ez dagoela arrazoirik babesik ez emateko, ez? Orduan adostu zena, orain hobetu egiten delako eta gainera alderdi hauek ez dute esaten PP noski esetz, baino besteak bai EAJ eta baita Podemos bere garaian ere baiezkoa eman zioten zegoen txostenari eta aldarrikatu zuten edo bintzat babesa eman zituzten ere guk aurkeztutako enmendakinei, beraz hemen egiten dena da nolabait osatu eta kompletatu ez dakit esango nuke errenka gelditu zen txosten hura, ez, eta bueno, guk egin duguna da, eta ez da ohikoa hau, beste alderdi guztiekin hitz egin, parte hartu dutenak urte hauetan zehar, mozal legiaren aldaketa honetan lan asko eginda, azken urteotan, lan kolektibo bat dela ere aipatu dut nik prentsaurrekoan, zeren egia da guk orain lortu duguna da desblokeatzea 4 puntu honekin, zintzilik zeuden gaiak aurrera ateratzeko bidea eman diogu, baina egia da lehendik egindako lan guztiare txertatzen dela hemen, eta horregatik deitu genien atzo alderdi guztiei, bai EAJ, bai Podemos, bai Junts, bai RC, denei, parte izan ziren guztiei, eta beraiekin azaldu genien zein ziren aldaketa horiek,
Nahiko xeatuta gainera zeintzinen lau aldaketa horiek, eta gaur goizean bidali diegu testoa guztiei ere ikus dezaten. Hau ez da ohikoa. Normalean ez da horrela lan egiten hemen, guk egin dugu ze uste genun egokia zela horrela egitea. Eta esan dudan bezala, ba, guztion lana dela eta baitare mozalegea ba norbait bertan bera geratzeko ba lan egin duten hainbat erakunde eta kolektiboi sortzaiela, ez? Beraz, lan kolektibo bat guk ba adostu dugu hau gobernuarekin aurrera atera alizatea eta alde horretatik oso pozi gaude. Eta uste dut baietz hau aterako dela eta espero dut alik eta lasterren izatea. Mertxe Aizpuru, EH Bilduren bozeramailea kongresuan, eskerrik asko Euskadi Irratiari erantzuteagatik. Zuei mila esker.